35 urte bete ditu Eusko Alkartasunak, baina urtengoa ere ospakizun berezia izango da. Bigarren Alkartasun eguna elkar agurtu gabe, elkar gozatu gabe, elkarrekin egon gabe. Eta egoera honetan zaila da konfiantzak berreskuratzea eta alderdikideen arteko giroa osatzea. Gogoan izan ditzagun gaur gurekin ez daudenak, baina zenbat eman eta erakutsi diguten. Gogoan izan dezagun ez dugula inoiz erreza izan bidea, baina egin dugula aurrera. Gogoan izan dezagun aliantzak sortzen jaioak garela, bai Euskal Herrian zein Europan. Gogoan izan dezagun bakezale borrokatua garela, bortizkeria eta injustiziaren gainetik. Gogoan izan dezagun politika ausartak egiten trebeak garela, guztiontzako eskubide eta askatasunak defendatzen ditugula beti. Gogoan izan dezagun gurea herri mailako ikuspegia dela, eta beti jarri dugula Euskal herritarrekiko konpromesua edozen interesen gainetik. Gogoan izan dezagun ez dugula inoiz inor bazterrean utzi, eskubide guztiak pertsona guztientzat aldarrikatuz. Gogoan izan dezagun jende askok konfiantza duela gugan, erantzukizunez jokatzen dugulako. Gogoan izan dezagun gurea, askatasuna, justizia soziala eta aniztasunaren aldeko apustua dela. Eusko Alkartasuna indartzen jarraitzeko gogoa izan dezagun. Asko izan gara txostoak duen esan nahi guztia udal sumeenetik Europar Parlamenturaino eraman dugunak 35 urteetan zehar. Arronago guztiotaz, beti Euskal Herria eta Euskal herritarrekiko egokiena bilatzen tematzen garelako. Jarrai dezagun gurea honena ematen, aritzaren abaroa zabaltzen, ur freskoarekin kimu berriak zaintzen, bakean, askatasunean eta berdintasunean hasiko den basoa ernal arte.